Juan Crisóstomo de Arriaga, Conservatorian gabiz, haces Eskolas Kanpoko proiektuaren jardunaldietan, eta gurekin Ana de Cobo, San Francisco Eskola lan egiten dauen Ana Ormaetxea. Esango da eskuzu, zelan izan den ponentzia, eta zure ustez, aurkeztu egin dozun kuaderno digitala, zer den? Bueno, lehenengo egin dudana izan da aportazio edo aurkezpen bat, zer dan kuaderno digitala. Ikusteko zelan kuaderno digitalak diren, kuaderno batzuk sartzen dizenak edo zetako artxiboak, artxibo irudiak, bideoak, da hori ondo oso ondo dator, orain daukagu Eskola 2.0, ba sartzeko ikasgaiak eta kurrikulum barruan dauzen ikasgaiak kuaderno digitalan bitartez. Horrek emoten dago aukeri, bai eskolan bertan lantzeko, bai liburutegien bertan, edo eskolatik kanpo, edo zein etxean. Con un proyecto de niñas antipersona y volvía a Wix. Pero ¿qué pasaba? Que internet es lo que tiene. Que todo es tan efímero, que estás acostumbrado a un formato, al de 3 meses entras a ese formato y ya ha cambiado por completo. Y entonces el Wix, que dejó de tener código, que ya dejó de tener aplicación Flash, tenía HTML. Barruan aurkeztu egin dituzu hiru aplikazio mota edo nolabait lan egiteko hiru esparru edo eremu. Kontatuko diguzu zelan den bakoitzaren prozedura. Sartu ditut hiru webgune edo hiru kuaderno digital. Bat izan da Wix, eta Wix balizoten dau kuaderno digitalak Wixen barruen zedalez pagina web bat, web horri bat, sartzeko ariketa digitalak edo kuaderno digitalak Wixen barruen. Gero erabilidote du Kaplai, horrek dire ariketa solte, eta hirugarrena erabilidotena da Edilim. Eta Edilimen bitartez, aldira kuaderno digitalak egin horri alde desberdinekaz eta ariketa desberdinekaz. Ikusi egin dugu, prozesu hau ez dela batean sortu egiten, behar dugu be formakuntza gogoa be bai, ez da? Orduan, zure ustez, dinot, lan hau egiteko, aurrera eramateko, justifikatu egiten dauen nolabait tekina, zelan baloratu eta zelan azalduko zenioke irakasle bateri? Lehenengo eta behin, nik honek kuadernak egiterakoan pilo bat ikasi dut. Orduan, emoten dauena da, hori balora añadido, investigazioarena, hori alde batetik. Eta gainera, egiten duguna da, kokatu, kuaderno digital horiek kokatu zentro baten, arlo baten, eta ikaslitan. Ez da kuadernile batzuk hartzen direnak konkretatu egiten dira. Orduen, uste dut oso interesgarriz edala, bide horretan eta hildo horretan irakasliek jotxie, zemoten dau aukera desberdinek, ekintza desberdinek antolatzeko.